Onakoan elkarrizketak brantzeatzen ikasiko dugu, brantzen sartu eta gure kontua ireki behar dugu. Brantz erreminta bereziki interesatu zaigun elkarrizketa batetik beste berri bat, beste elkarrizketa berri bat, azteko aukera da. Brantzen interesatzen zaigun elkarrizketa bat topatu bat dugu, ireki eta brantz diz botoi hau sakatu behar dugu. Elkarrizketa berri bat sortzeko lehioa zabalduko da automatikoki. Elkarrizketaren erreferentziarekin, e, erreferentziarekin. Elkarrizketa horren inguruan nahi duguna komentatzeko, galderak egiteko, aukera dugu beti bezala. Gure elkarrizketa berrira, gombidatu nahi dugun pertsonak, beti egiten dugun bezala, gombidapenen barran idatzi behar ditugu, lehire gombidatuko dugu kasonetan, bot, zen botoia klikatu, tegin egin egongo da.